Eskuntza zailburu jauna, Uda ikastaroen zuzendari Andrea, Irizar enpresako personal buru jauna, kasetari eta lagunok, egunon eta ongi etorri, gure unibertsitatearen, Euskal Herriko unibertsitatearen, Uda ikastaroen prensaurreko honetara. Ezkarrik asko, guztioi gaurko ekitaldi edo daialdi honi erantzute gatik. Beste urte batez, Euskal Herriko Unibertsitatearen ude ikastaroak aurkezten ditugu, eta oidenez, denez, Miremar jauregi honetan aurkeztu ere. Aurten, eunda berrogeta amabi ude ikastaro antolatu dira. Aurrez aurreko gehienak, Donostian, Bilbon, eta Gasteizen burutuko dira, baina baita ere Nafarroara edo Akitania berriera joango gara aurrez aurrekoak izango diren ikastaro gehienetan, online zuzenean ere parte hartzeko aukera eskaineko da. Ikastaroetan parte hartzen duten eragile guztien partaidetza sustatzeko, metodologia ezberdinak baliatuko dira, hogei bat u da ikastaroetan. La profesora Itziar Alcorta, directora de los cursos, realizará a continuación un pormenorizado análisis del amplio abanico de actividades previstas. Por ello, no me corresponde a mí insistir en esa materia, pero sí considero oportuno subrayar que en esta edición se prestará especial atención al público más joven. Hay una distinción entre el ocio y el trabajo que en nuestra cabeza, pero también en nuestra experiencia cotidiana, se reproduce y se manifiesta. Parece que las cosas que, que se hacen por motivos de trabajo y que además suelen ser remuneradas nada tienen que ver con la diversión, el entretenimiento o el ocio. No digamos ya con el placer. Desde esa manera de pensar, lo que nos divierte, lo que nos apasiona, nada tiene que ver con esa actividad pesada, costosa, que es el trabajo o la ocupación profesional. Pero realmente un universitario o una universitaria o cualquier persona con, con inquietud intelectual ¿Puede pensar de esa manera? Mi opinión es que no. La barrera entre el divertimiento y el trabajo se deshace a poco que se tenga curiosidad, inclinación por el conocimiento y deseo de aprender y comprender la realidad. Pero no sé si somos realmente capaces de transmitir esa idea a las nuevas generaciones. ¿Lo hacemos? ¿Sabemos y queremos hacerlo? La juventud de ahora, como también hizo la nuestra, siempre ve un corte radical entre el estudio y la diversión. Es decir, un corte, digamos, entre el ocio y el trabajo. No se lo podemos reprochar porque seguramente quienes estamos aquí obramos en su momento de la misma manera. Pero podemos preguntarnos si esas diferencias conceptuales tienen sentido dentro de la cultura universitaria. Y podríamos preguntarnos lo mismo a la vista de los cientos de profesoras y profesores, los miles de estudiantes que los próximos meses van a acudir a este Palacio Miramar u otros emplazamientos de esta nueva edición. Porque nuestros cursos visualizan de forma clara cómo la pasión por aprender es también una ocasión para el ocio y el placer. Y me parece que esa es otra de las conclusiones más estimulantes que podemos extraer de esta experiencia anual, que afortunadamente para muchas personas, entre ellas muchos jóvenes, la curiosidad y el aprendizaje no hacen un alto cuando el curso académico reglado se suspende. Porque seguimos siendo personas con afán de enseñar y aprender. Porque la universidad, afortunadamente, no deja de ser universidad cuando llega el verano. Uda y castaro es dute autematen aizialdi personalaren eta lan intelektualaren artean. Zentzu horretan, ikastaroek argi erakusten dute, ikasketa eta izia, fenomeno bere baino gehiago, helburu beraren parte direla, unibertsitatean behintzat. Proiektu honetan bada ordea nere iritziz oso garrantzitsua den beste elementu bat. Uda ikastaroen gaitasuna gaurkotasunari erantzuteko. Gizarte eztabaida bizi eta gorienak ikastaroetan ematen dira. Gauza bera gertatzen da aurrerapen zientifikoekin, liskar politikoekin edo kultura eta kirol ekitaldi handiekin. Hildo horretatik, ude ikastaroek egiazko gizarte termometro bat izaten dira gure herriaren eta mundu osoaren gaurkotasunari adi-adi erreparatzen diona. Urtearen gainerako zatian landutako eskuntza arautuaren ezinbesteko osagarria da. Eta orain osatu egiten da, pilpilian diren gaien gaineko begira da akademiko batetik. Termometro izaera hori bereziki, baliotsua iruditzen zait, unibertsitatea etengabe aldatzen ari den, errealitatetik urrundu ez dadin, eta gure garaiarekin eta gure gizartarekin duen konpromitsuari eutsi diezaion. Amaitzeko, Beraien ekarpena eskertu nahi diat zinez, eskertu ere, erakunde publikoi bereziki. Eusko jarroaritzari, Gipuzkoako foraldundiari eta Donostiako udalari. Eta baita, bereiekin batera, hainbat ikastaro, mintegi eta jardueren laguntzaile eta babesle diren erakunde, enpresa eta elkarte uariei ere. Ezaterako, irizar, gaur mai honetan ordezkatua dagoena. Nere aldetik gehiagorik ez, aipamen berezi bat merezi du, jakina, uda ikastaroetako lantaldeak, itziar alkorta irakasleak susentzen duena, haie gabe zinezkoa izango litzatekelako proiektu hau aurrera eramatea. Lantalde osoari beraz, Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean nire eskerrona. Horain hitz ematen diot, uda ikastaroen zuzendari Andreari. Eskerrik asko Agustin, Eskerrik asko Agustioi e, gure deiari erantzuteagatik. E, azte bete barru, e, kainaren hasieratik eta irailaren amaiera bitarte, zabalduko dugu gure berrogei garren edizioaren programa. Publiko orokorrari zuzendutako ikastaroak dira gehienak, baina aurten bereziki hogeita bost urtetik berakoak ditugu jomua. Hogeita bost, hogeita bost programa sortu dugu, eta gazteak, gure gazteak, gomidatzen ditugu, beren jakinmina piztera gure edukietan klik eginez. Maiatzaren hogeita maika baino lehen izen ematen badute, hogeita boste eurotan e, matrikula dezakete bere burua edo zein ikastarotan. Edizio honetan, hainbat erronka izango ditugu izpide. Hezkuntza eta bizitzaren e, bidaiaz hitze egingo dute aurki eta xeago, baina horrez gain, ekonomia soziala, giza eskubideak, osasuna eta bizitza kalitatea, kultura eta artea, iraunkortasuna, digitalizazioa, adimen artifiziala eta abar. Aurten, eskaintza zabal honetan, aipatu nahi nituzke batez ere irugai. Batetik, topagune programa. Gipuzkoako furu aldundiarekin batera, E, elkarlanean sortu genuen programa hau hiritarren parte hartze zuzena bultzatzeko. Eta bertan eskaintzen ditugu hiru nagusi. Batetik, e, gizarte zerbitzuen erabile diren personen inklusioa eta ahalduntzea. Haiei ahotsa emanez. Bestetik, e, irailaren 11 eta 12 izango da hau, Ekintza komunitarioa izango dugu aztergai topagune honetan. Ekintza komunitarioaren erronkak eta aukeretara hurbiltzeko aukera zuzena. Eta azkenik, Maria Dolores Kalle eta Marilurdez Perezekin batera, emakumeen ahalduntzea landuko dugu, bizi transizio guztietan seksualitatearen garrantzia azpimarratuz. Este año destaca en nuestra oferta la variedad de los temas que integran la edición, que constará este año especialmente de una serie de cursos dirigidos a nuestra juventud, como son, por ejemplo, la práctica del surf, la música, la sostenibilidad o el metaverso en la universidad. Apuntamos también los cursos que protagonizarán artistas vascos, como por ejemplo, el 3 y el 4 de julio. Se podrá conocer de primera mano la trayectoria de los bailarines Lucía Lacarra e Igor Yebra, que nos relatarán su experiencia. Además, Igor Yebra ofrecerá un masterclass para el que contamos con la colaboración de Dan Chagune. En segundo lugar, el escritor Ángel Lerchundi. Protagonizará nuestra oferta a finales de junio en un curso dirigido a analizar en profundidad su obra y previamente el artista Orio Tarra, el, el escritor Oriotara recibirá un reconocimiento a su larga trayectoria. Siguiendo con la cultura vasca, en septiembre nos iremos todos de excursión a Irulegui, a conocer in situ a través de las expertas y de los expertos los secretos de los descubrimientos de nuestro Sorioneku. Pero habrá también otros temas. Como no podía ser de otra manera, los cursos seguirán ocupándose de la guerra en Ucrania, que ha puesto en cuestión los derechos humanos, los tratados internacionales, poniendo de manifiesto la crisis de la democracia europea. Los dos primeros días de junio se analizará por parte de Eurovasque el tema de democracia y gobernanza en Europa, cómo hacer frente a las crisis de nuestras democracias en tiempos de guerra. Seremos también sede de varios cursos dirigidos a la economía social, con motivo de la celebración en Donostia, como sabéis, del Año Internacional sobre Economía Social, que tendrá lugar en septiembre. Estará también muy presente, como todas nuestras ediciones, el cambio climático, con varios cursos dirigidos a la comunicación ambiental para periodistas, a la energía, a la transición y a la movilidad. Guztira, errektore ordeak esan duen bezala, eunda berrogei eta amabi ikastaro eskainiko ditugu, eunda berrogei hemen Miramar jauregian ospatuko ditugu elarik. Gainerakoak Bilbon, Gazteizen, Bayonan eta Euskal Herriko beste puntu batzuetan ere izango dira. Edizioaren irekiera ofiziala, ekainaren amairuan izango da Miramar jauregian, eta irekiera itzaldia, Konstantza tobio, soler, soziologoak egingo du, zientziak emakumeak deskubritzen ditu gaiaren inguruan. Amaitzeko, gaur maia partekatzen duten Eskuntza eta Unibertsitate Zailguruari Eskerrak emanean izkioke, hainbeste denporan, beraien etengabeko formazioa, irakasleen etengabeko formazioan, gure gan jarri duen konfidantzagatik, hori da dakizuen ez, gure udaikastaroen gako nagusietako bat. Eta baita nola ez, irizarri urte zurte, udapartian, gurekin konpartitzen ditun kilometro zoragarri hauek eskaintzeagatik. Beti ikusiko duzuenez, eskaintza berritzaile eta interesgarriekin. Eskerik asko bihotzez zuen lankidetzagatik eta noski aipatu behar ditut gure kolaboratzaile instituzionalak, ala nola Donostiako udala, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza eta baita BBVA Fundazio ere haiek gabe elitzatekelako uda ikastarorik egongo eta noski gurekin partekatzen duten kolaboratzaile pribatu guztiek. Gutxi gora bera, berreun eh, laguneko eh, sare eta komunitatea beratza osatzen baitugu. Denei eskerrak, denon artean egiten baitugu Uda Ikastaroen programa hau, eta batez ere eskerrak zuei eh, ba, gure edizioa zabaltzen laguntzegatik. Jarraian, irisarko koldo teleriari eman godiotitza. Nahi desunean. Eskerri asko. Bueno, denori, bueno e, guretzat horre handia da hemen egotea, EHUko udako ikastaro hauen aurkezpenean, eta hemen sortzi garen urtez, ja hemen gaudela gainera, eta aurten e, gainera, ba, ba ziklo horietako batean, e, Jose Miguel Barandiaran zenaren e, omenez e, egiten den zikloan, Horendik ere esango nuke, ba, lotura handiagoa lortzen dagula, ezta? Da? Ikastaro hauek eta eta Irizarren artean, e, azken finean ba berak ere situen Malorriak ektaba Goierritik mundura eta Gipuzkoatik mundura zabaldu nahi zituen horiek, e, baina beti ere pertsonaren balioa denaren erdigunean jarriz, ez? Eta azken finean ba ikastaro hauek eta Irizarrek elkar banatzen ditugun baloreak direlako, ezta? Zorionak eman nahiko nizkioke ere antolakuntzari, zorionak eta eskerrak e, urte guztian zehar egiten duten lan eskergagatik eta eta kurso guztietan, ikastaro guztietan izaten duten arrakasta gatik, ez da? Seguro nago aurten ere e, arrakasta itzela lortuko dutela denetan. Eta azken finean, ba esan dakoa, urte izan dira, baina espero dugu gure lankidetza oraindik ere urte askotan zehar ere lankidetza horrek jarraitzea, ez da? Decía que es un honor para nosotros estar aquí en la apertura de los cursos de verano de, de la UPV. Son 18 años ya eh, trabajando juntos y este año pues, nos hace especial ilusión porque un, un ciclo en el que participamos está dirigido, está centrado en la vida de José Miguel Barandiarán, que al final todavía nos une más si cabe a, a estos cursos eh, porque él también ¿no? defendía unos valores de, de, que quería... Transmitir de, de Goyerri al mundo, ¿no? de Guipuzco al mundo, pero poniendo siempre en el centro de todo a la, al valor de las personas, ¿no? que son los valores que compartimos tanto estos cursos como, como Irizar. verdad. Al final, eh, me gustaría también felicitar y agradecer a, a todo el equipo organizador que, que hace un trabajo ingente durante el año y luego tiene éxito en todos los cursos que organiza y, y seguro que este año también así lo será. Como he dicho, han sido 18 años hasta ahora, pero, pero esperamos que el binomio Irizar Cursos de Verano siga durante muchos años todavía. Muchas gracias. Ahí. Euskal Herriko Universitateko Gipuzkako Kampuseko Erretore Ordea, bai Udak Ikastaroetako e, Zuzendaria, Irizar Personal Burua, eta jana ondareok, e, egunon. Egunon, eta eskarrik asko, beste beinare, eta itziarrek Zuzendariak aipatzen zidan bezala, berroita bi urtez, baitare, e, horrelako urtetik urtea, Udako Ikastaroak antolatzeatik, eta honek eh, jakintzaren eh, inguruan suposatzen duenarekin guretzat ezkuntza sailarentzat aukera bikaina da udako ikastaroen erakusle jo hau aprobetxatzea baita ere gure irakaslegoari eta gure personal eh, eta ezkuntzaren inguruan dabilen eh, edonori eh, ezkuntza eta ikasteko eta ezteko gaitasuna emategatik. Gure gizartean oso errotuta dagoen eskaintza dau, urtero interesa dago, aia, liburu aiatzen danen ez, eta bueno, zer dagoen, ikusi behar dut, ze interesatzen zaiten ez, denok egiten dagula etxean edo e, jasotzen dugunean, zer egon daiteken, niri interesadakidaken e, inguruan zer e, aportazio berri dagoen zenbeti dago, zebeti dago e, zerbait e, berria. Gure kasuan e, ikastaroak diseinatzerako orduan e, gaiak aukeratzeko orduan tentu handiz e, aukeratu ditugu bai irakasleentzat edo irakasleak ez zirenentzat. Garbia da eta dakizuen bezala legea, Hezkuntza legea e, momentu honetan legibiltzarrean dago, eta bai badagoela sensibilidadea handia e, ezkuntza eraldaketa prozeso batean dagoela. Eta ezkuntza eraldaketa prozeso batean egoteak esan nahi du gure zentroak eta gure irakaslegoa ari dala egunero egunero eraldaketa hori gauzatzen. Kontutan hartu berrogita bat mila irakasle e, eh, ditugula, bai publiko zein itunpekoetan, eta bereiek ere, erabatea do bestea, e, bereiei ere, eman berzikugula tresnak, e, bereien formakuntza, sakontzeko, sendotzeko, azkenean bereiek, bai dihoazte gero, e, gure geletara, eta berei dihoazte lako azkenik e, gure ikasleengana, ikasleak direla gure iparorratza gure etorkizuna. Cicloac, y Casten. El título del ciclo impulsado por el Departamento de Educación ya explica cuál es nuestro objetivo, que no es sino aprendiendo para enseñar. Queremos aportar a nuestro profesorado, ofrecerles un ciclo con una temática diversa, variada y que dé respuesta a las inquietudes, a los debates y a las reflexiones que existen y tienen que existir en torno a la educación. Voy a mencionar algunos de los cursos que hemos preparado en esta ocasión. Innovación educativa, gamificación y herramientas TIC. Profesión docente, reforma o transformación. No hay suelo B. Reforcemos la investigación y apostemos por la educación ambiental el suicidio, silencio y verdad, en estos momentos donde las emociones post-pandemia también están eh, un, mucho más... afloran, están a flor de piel, también que hablemos de estas cuestiones o claves para la enseñanza semipresencial, herramientas y estrategias básicas. Son todos eh, asuntos estrechamente vinculados con debates y reflexiones que conviven en los entornos educativos y que se viven día a día. Y queremos aportar participar en esa reflexión y acompañar al docente, al profesorado que desea enriquecer ese conocimiento precisamente como decía en beneficio de nuestro alumnado. Aipatutako ikasgai hoietaz aparte beste asko ere baditugu esaterako garapen iraunkorrerako hezkuntza eta kultura, arazoei aurre egiteko trebetasuna eta aldagai emozionalak. Aipatzen hain izan bezala emozioaren gaia ere e, gure egunetik egunea kezka ahondigo bada. Beste bada mundua eraldatzeko irakurri, edota gora teloia ikastetxetan antzerkia egiteko gida. Gai oso ezberdinak ikusi ezuen e, bezala. Baina elkarren artean osagarriak direnak. Gure hezkuntza sistema mila kolorez osatutako ekosistema bada, eta errealitate hori programazio hau lantzerakoan ere kontutan hartu nahi izan dugu. Ikastor hauen bitartez gure irakasleak aberastu egingo dira aberastasun hori zuzenean gure ikastetxetako ikasgeletan isuriko da eta gure ikasleak izango dira guzti horren hartzaile. Hori da azken finean gure eguneroko lanean mugitzen gaituen helburu bakarra gure ikasleen ongizatea, gure ikasleek alik eta hezkuntzarik bikainena jasualizatea eta personak bezala osatu daitezen, egin daitezen. Eta horretan zer esan ondia dauka gure irakasleen etengabeko formazioak hor jarri behar dugu aligin berezia administraziotik eta uda ikastaroek aukera bikaina eskenditzen digute horretarako. Ezkuntzak etengabeko eraldaketa bizi du eta errealitate berrietara egokitu beharrean gaude. Metodologi berriak bultzatu behar ditugu. Metologi berri horiek ebaloatu egin behar ditugu. Gure sistema eta ingabe aipatzen deten bezala ebaloatuz. Ez bakarrik ikasleak, ikasleak, irakasleak, zuzendariak sistema osoa ebalotu behar dugu, azi aldizateko, obetu aldizateko. Gure ezkuntza sistema eta legea bere baitan eguneratuz edota elburuak aipatu deten bezala, obetuk hobeto zehaztuz. Eta baitere aproitzatu nahi ditut, e, momentu hauek, eskertzeko irakaslegoak, bai langile guztiak, edo langile guztiak egiten duen lana, baina bat ipat irakaslegoaren lana e, ikastetxe bakoitzean. Ikastetxe bakoitza mundu bada, ikastetxe bakoitza errealitate baten, bizi da ezberdina dalako tolosan bizi, edo barakaldon, edo ermuan, edo ezberdina da eta irakasle bakoitza egokitzen da ikaste hortan be beak, berak ikusten duen errealitate hortara. Beraz, gure irakaslegoak lan handia eta bikaina egiten dute eta guk uda gu ikastoretatik lan handia eta bikaina egiten dugu beraiei eskintza zabal bat emanalizateko. Gure ustetan, guztion mesedetan azken finean, gure sistemaren kalitatea beti egongo da lotuta gure irakasleguaren, gure profesionalen kalidadearen e, baitan. Nere aldetik, besterik ez, berriro eskarrik asko eta e, beste behin ere ude ikastoren zuzendaritzak eta lantaldeak egiten dezuen e, lanagatik eta ikastoretara hurbiltzen direnei gogoratu eh, goza dezatela eta gogoratu dezatela dala lanean ari garela gure ikaslegoaren etorkizunaren alde. Besterik ez, eskarrik asko. Eh, galderaren bat eh, balin badago, si hay alguna pregunta a la que podamos <coughs> atender, adelante, por favor. Bai, Gaztei zuzendutako ikastaroak, e, bai, ikastaroak zeintzuk izango dira? Hor adibide batzuk aipatu dituzu. Bai. Eta gero ere aipatu duzu, ba, nola Igor Jebra, Lucia Lakarra justo horiek euskaraz esango zenituzke mesedez? mesedes. Bai, gauza horiek. asko. Bai. Eh, atzetik hasiko naiz. E, aurten e, bereziki kulturari zuzendutako e, ikastaroak nabarmendu ditut, eta ipatu dizkizuet, esate baterako, ba, nazioarteko e, gure bi dantzari sonatuen e, ikastaroa. Igor Jebra eta Lucia Lakarra izango dira. Hemen, Miramar Jauregian, ikastaro bat eskeniko dute, iretxe irantzibiak, zuzenduko duena, eta aukera izango dugu bi gauza egiteko, beraiekin solasteko, beraien e, bizitza esperientzia eta arrakastaren gakoak ezagutzeko zuzenean, baina baita ere ondoren, dantzaguneri eskerrak, errenteriako e, dantza e, guneari eskerrak, Igor Jebraren e, zuzeneko masterclass bat jaso izango dugu e, nahi duenak, e, modu osagarri batean. Hori aurtengo berrikuntza. Eta E, baita e, aipatzen zen idan gazteiz zuzendutako egin dugu nogeita bost, ogeita bost programa. E, gure helburua da, e, udai hain zuzen ere gaztetzea, profesionalei atentzia ondia eman diegu urtetan, baina e, garaia iritsi da berriz ere gure jatorrietara itzultzeko. E, Hasieran e, gure unibertsitateetako ikas, ikasleak izaten ziren, e, gure e, hartzaile nagusiak eta pizkana e, joan behar dugu e, gure e, batazbesteko adina jeisten. Eta horretarako prentsatu ditugu aurten uda ikastaro bereziak. Esate baterako, ba, surfaren inguruan egingo dugu ikastaro praktiko bat, surfa eta osasuna, baina e, baita ere Ferminetxo Goienen eskutik bazkeneko ba, e, euskal musikari errepaso bat emango diegu, emango diogu gitarra eskuan, Fermin Etxegoienen ikuspegitik, zer izan den euskal musikaren ibilbidea. Beste ikastaro oso importante bat izango da, nola erabil dezakegu metabersoa unibertsitatean, nola erreplikalitzakegu unibertsitatean espazio virtualak ikasketa zuzena egiteko, medikuntzen eta beste arlo batzuetan, eta abar luze bat. Hain eh? zuzen ere ikastaro guzti horiek, eh, matrikulatzeko aukera ematen dute berriz diot maiatzaren hogeita maik arte, hogeita boste eurotan. Eta espero dugu benetan eh, ikasle horiek eh, urbiltaraztea eta gurekin partekatzea eh, udarako abentura oferta fuera de San Sebastián. Efectivamente. Eh, de forma muy esquemática, por favor. Efectivamente. Eh, la mayor parte de los cursos de verano eh, se celebran aquí, en la sede de los cursos, en el Palacio Miramar, pero hasta 152 cursos, eh, pues eh, de 140 eh, a 142, eh, a 152, el resto se celebran tanto en el Vizcaya Aretoa, la mayor parte de ellos, como seis en la Facultad de Letras del campus de, de Victoria Gasteiz, como este año 12 cursos en Bayona, que tendrán lugar eh, del 17 al 25 de julio, en relación eh, a un foco específico que es la ciudadanía transfronteriza. Pero además, como he dicho, eh, nos vamos a ir de excursión a Irulegui, eh, también vamos a tener cursos en Lesaca. Vamos a tener cursos también en Beasain, vamos a tener cursos sobre derechos forales en Guernica. Por tanto, este año continuamos con nuestra voluntad de ir ofreciendo allí donde surjan temas de interés, pues cursos in situ en toda la geografía de Euskal Herria. 150 cursos que hay, ¿cuántos sí, se celebran? Sí, porque me, me parece que he cometido un error. Me van a ayudar porque yo soy de letras y probablemente he dicho los números mal. Eh, van a ser 140 en Donostia, 21 en Vizcaya, 6 en Álava, además 12 en Bayona y el resto en cinco o seis lugares de nuestra geografía. Perdón por el error. ¿eh? Ahora sí. Esta que debe es que aricasco de noy, es que ricasco.